Bueno, ba, Ulu Median partetik, ze esan, ilusio handiz hartu dugu saria, esan dugu, osea, ja txapatu dezakegula Ulu Media ja, ez? Ja helburua lortuta dola, ez? Ja topia lortu dugu. Hori da, hori da. Ez, baina eskerrak eman, bai argiari eta argiako komunitate osoari sariagatik, eta eskerrak baita ere, bueno, Artxipelagoa gauzatzen lagundu diguten guztiei, ez? Zer, eta entzulei, bai. ITB podcastei. Baita ere, bai. Baita ere, entzuguen, zera, konfiantzatik, gen? Ainhoa Etxebeste, Urko Aristi, eta Xanti Salvador, Koldo Korea, eta gainerako guztiei, aktore guztiei, eta euskal, bikoizta euskaldunen elkarteari, eta berezik hori entzulei, bestaldearen notatik, eta, bueno, geozta gehiago, ea geozta gehiago biltzen genen zut ondoan, ez da? Hori da. Eskerrik asko.